Kaixo, kontako iguzu nortzeran? Kaixo, Maili naiz, Hernaniarra eta 35 urte ditut. Eta Azilan Plusen parte hartu nuen lehen gortean osatu ibilbidean barruan. Bale, erabili emoi hauetako 3 zure osatuko esperientzia deskribatzeko. Oso ondo. Begira, lehenik eta behin esango nizuke hau erabiliko nuke, ze hasiera batean, nire burua zen, nekila zer egin nire bizitzakin. Gero egia da hemen barne lan asko egin genula, eta horregatik nire bigarrena hau izango litzake. Eta gero ja behin nire burua argituta eta helburu bat edukita esango nizuke hauetako bat. Enago ziur zein, baina edo hau. Badanak hartu honetuzke. Oso ondo, Maili, eta zer da gehien gustatu zaizuna o zer lagundu dizu gehien? Gustatu zait asko talde lanean aritzea nire egoera berdinean zegoen jendearekin lehenengo gauza, eta bestalde batetik ere eukitzea enplegagarritasunean aditua dan jendea pixka bat aholkuak ematen, formakuntza jasotzen eta laguntzen pixka bat nire ibilbidearen analisi bat egiten, ikusten ere zein dian nire indarguneak eta zein izan daitezken nire aukerak, eta hori ja buruan argi edukita, gero helburuak jartzen hurrengo pausoak zen izango dian finkatzeko. Eta gomendauko zenuen ibilbide honetan parte hartzea? Nik guztiz komendatuko nuke. Egia esan peina ematen dit lehenago ez egin izanak. Egia da asko laguntzen duela, ze batez ere lanik gabe zaudenean honi bakarrik aurre egitea ez da izaten oso xamurra, ez da izaten erresa, eta horregatik jendearen laguntzarekin egiteak asko lagundu dit niri, hasi parte hartzea animatzen zaituztet. Primeran, eskerrik asko, beste bat arte. Agur!